Lau urte igaro dira, zutik Euskal Herria ebazpena osatu genuenetik. Denbora horretan, egindako bideak aukera berriak zabaldu ditu. Orain, aldebakartasuna erabilita, burujabetzarako Euskal Bidea abiatu nahi dugu. Euskal Herria erabaki eta eraikitzeko bidea. Batzarronen helburua, Euskal Herria bidean osnarketaren inguruko eztabaida egitea da beraz. Zutik Euskal Herrian, bidean aurrera egiteko hiru fase marrazten genituen. Gatazkaren konponbidea, subjektuaren eraikuntza eta fase independentista. Estatuek gatazkaren konponbidean kateatuta nahi gaituzte. Aurrera egin ez dezagun. Baina guretzat faseen arteko mugak ez dira zurrunak. Honela, burujabetzaren norabidean urratsak egiten ari gara eta era berean subjektua osatze bidean aurrera urratsak egin daitezke eta hala egingo dugu. Euskal Herria bidean osnarketak honetarako ibilbidea marrazten du. Euskal bidearen garapenean sartu aurretik, gogora deitzagun zeintzuk diren gure estrategiaren oinarriak eta azken helburuak. Alde bakartasuna, konfrontazio demokratikoa, herri aktibazioa eta indar metaketa. Helmuga aldiz, Euskal Herria independiente, sozialista, euskalduna eta feminista osatzea da. Inposizio guztien gainetik, libreki eta demokratikoki. Horretarako onartuak ditugun ildoek markatzen dizkigute zereginak, gatazkaren konponbidea eta nazio eraikuntza eta eraldaketa soziala. Ikus dezagun, nola gauzatuko dugun bide hau. Euskal Herria, trantsizioan murgilduta dago. Agortutako marko ez demokratiko honetatik, marko demokratiko batera. Bide hau da Euskal Bidea. Bide hori, abia puntu ezberdinen errespetutik eta autoeraketa prozesu baten bitartez osatuko da. Bide horretan, azken helmugaraino, progresiboki egingo dugu aurrera. Une oro, akordio edo ekimen txikiek, zein tokiko dinamikek, marraztuko dute ibilbidean eman beharreko pauso bakoitza. Bidea, zehazki nolakoa izango den eta zein pauso emango diren ez dago idatzita. Eta izaera herritarra duen heinean, alorrez alor, biltzen joango garen indarrok zehaztuko dugu. Bildutako indarrak anitzak izan beharko dira. Geroz eta anitzago, orduan eta indar handiago du alde bakartasunak. Bidea, herriarekin egin nahi dugu, eta instituzioak bidai lagun izango dira ibilbide guzti honetan zehar. Beti ere, prozesuaren mesedetan. Euskal Bidearen bizkarrezurra eta kontzeptu nagusia guk erabakitzen dugula da. Ideia hori hegemonikoa izan dadila nahi dugu. Hau da, eremu ezberdinetan ideia nagusia izatea. Euskal Bidean, krisiari aurre egiteko irtenbide propioak eskainiko ditugu. Eskubide sozialak bermatzeko burujabetza. Garapen berezia izango du lurralde batasunak eta hauen estatusaren gaineko proposamenek. Zatiketa gainditzeko, gaur egungo esparru zatituen elkartze demokratikorako eredua proposatzen dugu. Euskal lurraldeen arteko fusioa. Eredonen arabera, berezitasunak aintzat hartuz, elkartze joera bat bultzatu behar da. Gehiengoak osatuz, konplizitateak eraikiz, borondateak bilduz. Herria izango da, esparru guztietan, fase guztietan, erabakien protagonista. Behetik gorako prozesua izango da. Zatiek osatuko dute batasuna, eta prozesuak arrakasta izango du, baldin eta zatiek bat egitea erabakitzen badute. Ezkera bertzaleak ez du ontzat emango Euskal Lurraldeen arteko ustura betikotu dezakeen proposamenik. Adibidez, Euskal Autonomia Erkidegoaren independentziaren alde eginez, gainentzeko lurraldeena gerorok utziz. Bide honetan ere, Euskal Herriak berezko hizkuntza eta kultura, zein gure beharretara egokitutako hezkuntza sistemari ere, bidea zabaldu beharko diogu. Azkenik, Euskal Bidean, ikur nazionalak berreskuratu, osatu, eraiki eta erabiltzeari ekingo diogu. Sortu da, Ezkera Bertzalearen antolakunde eta erreferente politiko nagusia. Ezkera Bertzalearen bilgune politikoa izaki, estrategia politiko osoaren dinamizazioa egitea dagokio. Lab, klase sindikatu gisa, Euskal Langileriaren defentsaren ardura nagusia du. Eta Ernairi, gazte boterea artikulatu, eta oro har, Euskal Gazteriak pairatzen duen egoeraren aurrean, alternatiba integrala eskaintzea dagokio. Ezkera Bertzaleak, indarrak biltzeko eta aliantza estrategikoetarako autua egina du. Alor politikoan,
Euskal Herria Bildu eta Euskal Herria Bai dira adierazpide nagusiak. Esparru politikoan bezala, esparru sozial zein sindikalean, gure proiektu politikoaren norabidean indarrak batu eta eraginkorragoak bihurtu asmoz, aliantza berriak eraikitzeko aukera eta gure prestutasuna azpimarratu behar dugu. Azkenik, nazio eraikuntza edo eraldaketa soziala helburu duen herri mugimenduaren garrantzia ere ezinbestean azpimarratu nahi dugu. Euskal Bideak erabakitzen dugun lekura eraman gaitzake. Etorkizuna guk egiten dugunaren esku dago. Ezker Abertzaleak eskaintza luzatzen dio Euskal Herritar orori bidea elkarrekin egiteko, independentziaraino.